Egun hon ba, etorri zareten guztioi, eta eskerrik asko. Gaurko prentxaurreko honetan, nire eskubian Ainhoa Beola dago, ezkerrean Antxon Izagirre eta ni neuk Jesus Mari Larrazabalaiz. Kutxako Administrazio Kontseiluko kideak hirurok. Eta prentxaurreko honen helburua hauxe besterik ez da. Kutxabankeko gaur egungo jarduerari buruz, EH Bilduren balorazioa, zuei aurkeztea eta zuen bidez euskal gizarteari helaraztea eta Kutxabankeko arduradunei eskaera oso zehatzak plazaratzea. Euskal Autonomi Erkidegoko hiru aurrezki kutxetan, alegia Kutxa, BBK eta Vitalen, batzarretarako hauteskundeak egin berria dira. Azaroan. Eta badirudi PNV, PP eta PSOEk osatu duten ekipo horrek, frente horrek, orain arteko gardentasun gabeko politika neoliberalarekin jarraitu nahi duela. Batzarrak berritu dira, eraberritu dira, eta indar korrelazioa aldatu eginda bistan denez. Baina Mario Fernandez, Xabier Iturbe eta Fernando Arangizek betiko azpijoko eta politika ilunari eusten diote. Joan den azaroaren 30ean, idatzi bat sartu genuen BBK, Kutxa eta Vitalen, jendarte mailan izugarrizko garrantzia duten hiru gaien inguruan. Hiru gai horiek eztabaidatzeko eta ez ohiko batzar orokorren bidez egiteko. Hain zuzen ere, etxegabetzeak, kutxen privatizazioa eta Kutxabanken ordezkarien izendapena. Hoi etxek dira hiru gaiak. Eta hain zuzen ere, ezinbestekotzat jotzen dugu, hiru gai horiek kutxen batzarretan eztabaidatzea. Batzar nagusietan. Lehenbizikoa, etxegabetzen gaia berandu baino lehen konpondu behar dela uste dugu. Eta hori argi dago, konpondu egin behar da. Ezin dugu inola ere onartu, herritarren esfortzu handiarekin, ikaragarriarekin eraikitako kutxak, hiru kutxa hauek, orain herritarren oinarrizko eskubiden gainetik salto egin eta kapitalaren eta lege bidegabeen izenean inolako babesi gabe familiak euren etxetik botatzea. Euren etxetatik botatzea. Duelaste batzuk aurkako esan zuen, baina Kutxabankek etxegabetzekin segitzen du. Aurrera segitzen du. Izan ere, zue dakizue, oso ondo, egun hauetan, nola bi kasua gertu diran, dramatikoa biak ere, Errenterian bata eta Ordizian bestea. Bi kasu berri agertu dira. Eta guk zuen bidez jakiten dugu hau. Guk ordezkariok, Kutxako Administrazio Kontseiluko ordezkariok, zuen bidez, prentsaren bidez jakiten dugu hau. Horren berri zuen bidez izaten dugu. Eta jakina, Kutxabankek bi kasu berri aktibatu ditu. Eta urduan Kutxabanken agintariei, eskaera oso zehatza eta zuzena egiten diegu. Bi etxegabetze berri horiek bertan bera utzi ditzatela. Ezagutzen ez ditugun beste 100 etxegabetze prozesu bezalaxe. Eta behingoz, arazo sozial honi, erabakia Kutxetako batzar orokorren bidez ematea. Gai hau Kutxetako batzar orokorretara eramatea. Eta hor erabakitzen dana, Administrazio Kontseiluen bidez, betearaztea, hain zuzen, Kutxabanken Administrazio Kontseiluan ordezkariak dituztelako. Etxegabetzeak geratu. Eta etxebiderekin elkarlanean, alokairu soziala eskaintzeko aukera baliatu behar da. Inola ere, imposiblea ez den gauza bat, poso posiblea den gauza bat. EH Bilduk, aspaldi egindako proposamena, gauzatu egin behar da. Eta pertsonak, jarri behar dira, erdian, kapital eta finantza sistema neoliberalaren interes guztien gainetik.
Bigarren asuntoa. Ba, argi dago, Estatu Espainolak osatu duen finantza sisteman ba, situatu dela Mario Fernández eta bere taldea. Eta Kutxabank hor dago. Eta Kutxabankek, Kutxabank bera privatizatzeko azken urratsa prestatzen ari da. Jakina, Espainiako finantza sistemak exigitzen dion moduan. Eta hau da gauza oso larria. Etxigabetzen kasu ez ezik, zuen bidez baita ere, alegia medioen bidez, jakin dugu azken egun hauetan sortu diren berri larriak. Kutxabankek 200 milioi eman go dizkiola, Kajasurri, inbertsioak Kajasur Kutxabankena da. Eta 200 milioi ematen dizkio, Kajasurri, inbertsioak egiten jarrai dezan. Ze inbertsio? Zertarako? Baita ere egun hauetan jakin dugu, Kutxabankek 100 milioi emango dizkiola, Espainiar estatuan sortu berria den banku txarra. Horrekin ezagutzen dan sistema ze hori, organo berri hori. Eta milioi horiek guztiak, horretara baldin badijoaz, milioi horiek guztiak guk galtzen ditugu, hemendik geure herrialdetako, geure autonomia erkidego herrialdetako, eta Euskal Herri osora bideratu daitezken inbertsioak murrizteko. Gure industria di ez laguntzeko. Gure enplegu sortze esfortzuari ez laguntzeko. Eta alderantziz, erabat da, pozoitua, errotik pozoindua dagoen, finantza sistema espainola mantentzeko. Eta hau da, gure kritika sakona, eta kritika jakina, kritika politikoa da. Ze interes daude mugimendu, azken egunetako mugimendu guztien guzti hauen atzean. Zeinen interesak defenditzen ari dira? Zeinen zertarako dago Kutxabank? Zertarako sortu zen Kutxabank? Zergatik dago Kutxabank zuzen-zuzenean sartuta finantza sistema espainolaren parametroetan mugetan? Persona oso gutxik osatzen duten eta gutxiagoko oraindik kontrolatzen duten finantza sistema espainol horretan. Politika horrek, Kutxabanken politikak eta Kutxabankena da, eta Mario Fernández aipatzen da beti, baina Kutxabankena da, eta Kutxak lau ordezkari ditu administrazio kontseiluan, edo Gipuzkoako Kutxak, politika horrek biztan dago, ze ondorio dituen. Eta EH Bilduk garbi esaten du, ez dugu amore emango. Horren aurrean, aurrez aurre izango gaituzte. Eta hirugarren asuntua. Bistan dago Kutxabank sortu zen bezala, eta sortu zenetik, eta hau kritika baita ere sakona da, sortu zenetik iluntasunez jokatzen du. Guk hemen gauden hirurok, ez daukagu inolako informaziori momentu honetan Kutxabank zertan ari den jakiteko eta aztertzeko. Ez daukagu. Iluntasuna da Kutxabanken bidearen, jokabidearen traza nagusia. Eta, klaro, Kutxabank hor dago, Kutxetako batzarrak berritu dira, EH Bildu hor dago, eta dago bere indarrarekin, eta indarra diferentea da, herrialde, lurralde historiko diferentetan, baina Gipuzkoan behintzat, aitortu behar da, EH Bilduk indar handia daukala. Eta indar handia dauka, indar handiena dauka mugimendu politiko bezala, beste alderdi politikoekin konparatuz. Eta hau da errealitatea. Kutxaren errealitatea hau da. Hartzen dira alderdi politikoak eta EH Bildu da nagusia eta nagusiena askoz goragotik. Baina hau ez da onartzen. Ez dute onartzen. Indarrez sartu gera, eta gure borondatea hor dago adirazita, baina muzin egiten diote.
Eta jakina, guk momentu honetan, ba, garbi esaten dugu, Kutxabanken administrazio kontseiluan, hor leuki beharrean, finantza boterearen menpean daudenak, ez, guk nahi ditugu, ordezkariak hor argi eta garbi jokatzen dutenak, eta gardentasuna bermatuko dutenak. Eta jakina, nahi duguna da, horretarako, Kutxabanken ordezkariak diren kutxetako, baina gure kasuan Gipuzkoako kutxa batez ere, kutxako ordezkariak, hain zuzen ere, ordezkari horiek batzar orokorrean erabakitzea, eta gero formalki administrazio kontseiluak batzar orokorrak erabaki duenari forma eman eta bai onestea. Ze kompetentziak almena dira, baina egia da baita ere, ez dala ahaztu behar, kutxen organizazio, barruko organizazioan, organo soberano bakarra asamblea dela. Eta administrazio kontseilua, da, bere ahalmenekin, hain zuzen ere, organoa hortik sortua eta batzarrari kontuak eman behar dizkiona beti ere. Beraz, garbi esateko. Gure goera hauxe da, Gipuzkoan, Xabier Iturberen jarrera ikusi dugu, zein den. Zazpi gera, ordezkariak, biltzen EH Bilduren izenean gaudenak, eta ezohiko batzar orokorra eskatu dugu. Administrazio kontseiluaren bilera eskatu dugu. Iturbek ordea, hau egin gendun, denbora, eta Iturberen erantzuna, izan da, zera, abenduaren bostekoa, eta erantzun horretan, esaten digu, begira, ikusiko da, asmoa badaude, ez duen modutan estatutua bete behar dira, administrazio kontseiluak batzarra egin behar du, eta esaten dugu, bueno, administrazio kontseiluak batzarra egin behar baldin badu, egin dezala. Baina edozen modutan, garbi ere esaten diogu, eta jakintzazue oso garbi esaten diogula, administrazio kontseiluko eren batek gutxienez errekeritzen duenean ezohiko batzarra egitea, legeak, Euskal Kutxen legeak, legebiltzarra Gasteizen onartutako legeak, obligatu egiten duela presidentea dei hori egitera. Eta beraz, egin beharko du. Eta eskatu dioguz, hain zuzen, prezeski, batzarra egitea administrazio kontseiluak, ilonen hogeian, eta ezohiko batzarra deitzea orduan urtarrilaren 9erako. Zain gaude, ze erantzun emango digun. Hitz onak ez dute zertako balio, hemen behar dana da, egin eta erantzun. Eta ez burua makurtu, eskapo egin, ezkutatu eta erantzunik emanez. Eta hori da gaurko egoera. Egoera oso larria, Gipuzkoako kutxan, eta oraindik Gipuzkoako kutxaren izenean Kutxabanken dauden lau ordezkari horiena. Ez dute oraindik milimetro bat mugitu bere jarrera kontuan hartuz gu garela Gipuzkoan maioria daukagunak, ez administrazio kontseiluan zazpi, baino bai ildo politiko bati begiratzen baldin bazaio. Eta gu gera Gipuzkoan nagusi, ez bakarrik han eta hemen, baita ere Kutxako batzarrean, eta baita ere movimento politiko bezala, baita ere administrazio kontseiluan. PNVek hiru ditu, PSOEk bi ditu, PPek inorrez. Zein da beraz ildo politikoa? Edo ez dago ildo politikorik Kutxan eta Kutxabanken. Nork uste du ez dagoela ildo politikorik Kutxan eta Kutxabanken? Eta nork uste du, esaten danean, ez da politizatu behar Kutxa edo Kutxabank, ez da politizatu behar errotik politikaren bidez sortu direnak, eta erabaki politikoen bidez sortu direnak bukatzeko, esango dizuet eta irakurri ingo dizuet, hitzez hitz hemen esaten duguna. Ara, mezu argi bat bidali nahi diegu, hiru kutxei, eta mezu argi bat bialdu nahi diegu Kutxabanken agintzen duten PNV eta PP-ri. Eta hauxe da. Euskal Herria Bilduk, herritarren sektore zabal bat ordezkatuz
eta hiru herrialdetako herritarren interesak zeintzu diren argi eta garbi jakinez, bere indar guztia erabiliko du Kutxabankeko eta hiru kutxetako politika espekulatzaile eta neoliberalarekin amaitzeko. Etxegabetzeak galerazteko. Herritarrekin batera lan eginez, herritarron interesen baitan privatizazioa indar guztiz borrokatuz eta Kutxabankeko gardentasun ezarekin amaituz, gardentasuna jarriz. Eta jakin bezate beraz, Mario Fernandez, Xabier Iturbe eta Fernando Aragizek, esan duguna, eta jakin dezate, hori ez badute egiten, ba, gurekin aurrez aurre topo egin beharko dutela. Guk ez dugu nahi, inolako konfrontazio neurririk gabeko eta konfrontazio, zera, gu nahi duguna da, hain zuzen, honetara iristea, hau diskutitzea, hau batzarretara eramatea, erabakiak hartzea, eta irabazten duenak irabazten du, eta aurrera egingo da. Baino eskutuan, aitortu gabe, eskapo eginez, orain arte dagintzan bezala, ez, eta beraz, hau salaketa bada, eta honekin, salaketa honekin, bukatzen dugu.